azken bi hilabete hauetan ekosistema eta bizidunak eta bizia belantzen hartzen gara. Eta bain, azalpen batzuk emango zizkau, eta gero txistek eta asmakizunak kontoko jo. Ezakik bi eratan banatzea, bizigabek eta bizidunak. Eta bizigabek dira, bizik ez dakatenak, adibidez, erreka, etxia eta adik. Eta biziduna dira jaio, elikatu, ugatu eta eliteanak. Eta hori barrunt badaude bi mota, animalek eta landarek. Ekosistema, bizidunak eta bizigabean bizi dian tokia. Basamortu, polua, erreka, itxasotza. Landarek hiru motatako dira, sustraia, zurtoina eta hostoak. Landareak hiru atal nagusi dituzte, sustraia, zurtoina eta hostoak. Sustraiak landararen ura eta gatz minerala xurgatzen ditu bide xurgatzailean bidez. Eta zurtoinak sustraia xurgatutako ura eta gatz minerala hostoetara ematen ditu. Eta hostoak sustraia xurgatutako ura eta gatz minerala hartzen ditu eta eguzkiaren energiari esker berarentzako elikagai sortzen ditu. Hiru landare mota daude, zuhaitza, zuhaixka eta beraga. Zurtoin nagusi bat dute, gogorra eta zurgona. Zuhaixka. Zuhaixken zurtoin gogor bat baino gehiago dituzte gogorra. Beran zurtoin malgu eta berde bat betzitek. Hine zer hartzen? Fotosintesia. Sustraia xurgatutako ura eta gatz mineralak hostoetan dutea, eta hor karbono dioxido bestea. Karbono dioxidoa da, duk arnasa botatzea egunean kotxean martxan ekoanean, eta zehose erretzea nien sortzeana. Eta eguzkin energi bihuzker landeri entzeko elikagaia bihurtzea eta dutzako oxigena. Lehen unasek esan duen bezala, bizidunak dira bizidakatenak eta bizidunan barrun bi mota darek. Landarek eta animalek, eta animalek barrun beste bi. Ornodunak eta ornogabe, eta ornodunak barrun bost daude. Ornodunak zer izate zaio barrun? Ornodunak esate zaio bizkarrezurra eta ornogabe bizkarra, eta ornogabeak bizkarrezurrik ez dakaten. Eta ornodunak barrun bost familia. Ugaztunak, hegaztiak, arrainak, amfibioak eta nagusiak. Eta ugaztunak. Ugaztunak biriketatik astu behar nasan, eta gorputza irez estalika dakate. Lagun katan ibiltzea eta gehienak lurian bizidia, baina badare itxasuan bizidia. Balia eta izurtia. Eta hoiek larruazan leuna dakate. Eta hankan orde zegala duztu, uretan orde gerileko. Baina alare kanpo batea berezatu behar nasartzea. Eta beste bate bada esaguzarra. Esaguzarra egan iteu eta gau ez ibiltzea. Eta ugaztunak barrun primateak dara. Primatea. Primateak dira, gu tximino, gorilak, tximpak, eta gure primateak dira gare. Eta primateak iteu bi begik aurra begiratzeko erabiltzetuen, eta esku gauzak hartzeko. Ugaztunak esate zaie, hemen ugatzetatik hartu dut, esnia,
delako. Ugaztuna biparodia, hau da, Amatxo Ipatik Adriano. Batzuk jaiota tetun oinen dazteia. Egun hau hartunia, baina batzuk jaiota martxukio izeneko potxoa batenean berriatu denbora. Abiet Kanguro. Zer da martxukio bat, zado iezu, Ba, hemen potxoa bat, Kanguro kekutze dara. Umareko sartziko. Adibide. Baserriko. Baserriko eta animalik eta txakurra, katu, zaldi, txerri, tximpanzia, lehoia eta altzuri. Beste askoren artean, ez da? Adibidea. Venga, bigarren familia. Hegaztik biriketatik hartu dute arnasaka. Egan iteko eurazke, gorputz osoan urmaz betezake, bankatan eskatak. Eta elikatzeko behar mungu egin hori. Hegaztik ogiparodia. Arrautza berotzituzte eta behien kome jaten ematen behien kasa gauzakiten ikasiatea. Hegaztik ogia, zozua, usua, oia arra, zapelatza eta Hirugarren familia. Arainak. Guk bain araina irunezik ebezen. Arainak uretako bizinari eta uretatik kanpo ezin bizi. Sakatza azkaten mundu bilanetan uretako oxigenua arnuzteko. Gorputz osua sakatzez betetakate eta egatxak dazkaten toki batetik beste moitzeko. Batzuk urra zitan biziria, adibidez marrazua, sarbineak eta agar. Eta beste zuk ezata biziria, adibidez angorreak. Arrainak ogiparodia, hau da, arautza jatzen duzten. Jate. Ipintzen. Eta arautzaiek uretan egon behar dute, bestela arraiak kirigo zian. Arraiak ez dute oskorik eta babesteko, da bihaien amak eta ez die zaintzen. Arrainak txiki gizatea, ze arautzak txiki gizatea eta hori gaur kumek esan izan. Oain, anfibio. Adibidea. Marrazua, espatanatia. Anfibio. Beste familia bat. Beste familia da. Zeintzuk dira? Anfibioak. Ez dakate lumai, ez hiek ez eskataik. Lau hankadazke eta atzeko hankan luzodazke. Izatxik ez dake eta birik enbiezatzea. Anfibiok ogiparodia. Arrotzak egiteko da. Arrotz horiek uretan inbertute eta hauek anfibiok uretan ibiltzea. Gero, aldabiteia, lehenengo atzeko hankak azte zaizkie, eta gero aurreko. Gero, izatea unite zaie eta ile txiki biltzea. Adibidez, Eta horri denai metamorfosia esaten zaio. adibidez, arrabikoa, Santo Miguela, bera arruntza txaldugu. Bosgarren familia. Ornodunen barruan bosgarren familia. Narastea biriken bezartzu behar nasa. Ezkatak dazki largoa zarian jakeina loban kadazke. Zudiak kordia ez da kanka eta arrastak abiltzea. Eta dorroka dalkan ustun gogorak imabestea. Narrasti batzuk uretan bizidea eta Ibazalea eta berdoen sartzen.
Narrastike obiparodia, hau da, arrautzak errute dituzte. Hamen, ez arrautzan ez, kumek ez dituzte zeintzen da, kumek beren kaixen moldatu behar. Narrastike da, surdear, gardatxoa, dortokan ekokoa. Beste hainbaten artean. Leno ornodunei buruz hitzen gehiago eta oain ornogabe buruz hitzen gehiago. Ornogabe destakatze bizkarrezu. Sei familiz daude ornogabe bat. Intsektuak, alarnidoak, prostatzak edo eskoldunak, moluskoak, anelidoak eta minuak. Dago guain intsektuak esplikatuko izan. Intsektu batzuk eta beste batzuk oso desberdinak direla irudituko zaizue baino. Ade begiratzen batzuk berdinaia. Intsektuk atal hauek dituzte. Pare bat antena, 6 hanka eta gorputza 3 zatitan dakalanatuta. Burua, bularraldea eta sara. Intsektu jaiotzeanean, intsektuko biparodia, arrautzatik jaiotzeanean ez dakean zena eta egoitu. Eta gero lurazkin diskutatzea eta gero aldaketa asko nuen balduko zara guztia. Adibidez, zurri, ebri, zuzera, zakalaria eta txuri. Dituzte, ez da antena eta gorputza irez eskalita dakarri. Lurian uretan bizibia eta intsektu ezikatzea. Arrautzetatik jaiotzea erratik dira obligat. Adibidez dira, tarantura, ez eskorpioia, tarantura, arniarna. Eta bat. Uste familia bat? Gustazioak eroskoan. Bizkare antena hogei gorputzen txisteta hankak gorputzen. Gorputza euskal gor bat ez tapotak eta gehienak itxasuan bizi dira baina. Karramargo adibidez, baina beste atzotu gezatan edo durria. Gustazio eroskoan. Horiek obiparodia arraututatik gaiot diranak. Da, gehiena etxasua ibaian dearekan bizitia. Da, adibide batzuk, karamarrua, nekora eta gamba. Molusko zatili gabeko gorputz bihurina dute. Batzuk eskola dute eta beste batzuk eskoldunaria, karakola, mejilloia eta txelua. Eta eskoldaria, baria eta gara. Batzuk lehorren bizibia. Lehorren bizibia nadia, karakola eta baria. Da, uretan bizibianak, mejilloia, txesla eta gara. Hori paran dira. Arratzak lehorretan dituztela. Adibidea, karakola, barrera, oinagarroa, txurla eta bar. Adibidea, erazkunez osaturik dute dut eta iunak eta bizarra. Ara, ez ez entzuten, antuago. Azala ezea daukat. Obiparoak dira eta arrautzen bidez jaiotzen dira. Adibidez, burzizaria, arra eta Eta ornogabeen arteko azken familia? Guain, bilako ordei zitzen duzu. bilako leku ezaetan austeketan dagotea. Basuan da. Goizetan, gauetan ateatzea abiartetatik da, gero goizetan berrizea sartutia abiartetan.
hau da, arrautzak erregutzen dituztenak. Da, adibidez, izangoa, mila zangoa, guain, guain, asmaki, badak ez bezalatzen. Eta hori, hau, arnelio bat. Arnelio bat. Arraba. Hau ez. Bai. Zura erosangoa laguko. Milia fondua? Bai. Hau, milia zangoa. Hau. Ez bestia hori, hau. Bai. Milia zangoa. Milia zangoa. Zema zangoa? Milia. Ez nik ontasun. Hau, azpikua. Hau, arabioa. Eta Ikerrek behin, Euskerra bezala baino beste kolorea. ekarri zigun. Ikerrek ekarri zigun. Bai, Ikerrek ekarri zigun. Gero Eta soltan etxe inguruan dizute. benetan. Beste Eta zalantzai edo hor patioan. Beste zalantzai da inorek. Ez. Vale. Oain, asmakitzunak eta txiste dute bezkizena. Txistea kontatzeko, jarri apuntenean. Ia gustatzen zaizkizuen. Nola, ilertze zaio onile zarroak aztian. Ba, hortzetan etzekat eta hortzik. Ez baino ni behi. Zer esan zion hori batek beste bati? Nire kakara gonbidatzen zen. Zer? Nire kakara gonbidatzen zen. Ia jakartan egitzen direla beti. Eman denbora. Orain dela hilabetea zenarioa landatu dituen eta zer uste duzue atera zela? Ba, zenarioa. Ez gutxiak atera ziren eta zenario dena jantzituzten. Gutxiko, nola aterako zenuen, guretan eloiden elefante bat. Nola? Bai, gazen egiten, Ez elefanteengan, hankak burun dazkan animali. Tia, dendako animali. Igela. Emino. Sorri nire egiten dira. Geure buru gainien. Bi pertsona beharina dihuan zezen bat ikustegoen. Abat arbola gainean hidotzea. Abeian geldrenak esategia. Atxea jorteik oldarra nahi laguntzea. Abeian geldan esategia. Baizea, ustela zen egin oditxalo. Txoridetara sartu eta loro elebidun eskatuzu. Balak zer da elebiduna. Ez. Lori bizkuntza zarantzitzu. Da sartzaileak hankabatzen sokaba dakan txori bat emantzio. Loro bat. Ezkerrekotik tiratzen baiozu euskaraz zitzu. Da eskubikotik tiratzen baiozu katalanez da. Da bezerok esan zion. Da bietatik tiratzen baiozu estatuko da. Zio pentsatzen duzu egartako da, bietatik tiratu ezkero. Zozo alakoa lurrera erori boko zorra. Parte hartu, Lepora eman, Itxoin baina. Zintunak eta bizigabe. Ipurri, gauean egiten du argi. Ipurri!
berriz esan zazu. Entzune? Da polikiago. Nola esatu zen? Ez dauka hori gauza tristea kontatzeko, baina hala ere edonor jar dezakena. Eskuantza. La Rosa. A ber, ire. Negarre eskuantza. Herria. Zer jaten dut ematen gunean dira? Lechuga. Claro. Zuritu ez. Hazen aigua. Ez. Basekoa da. Oiara. Atxapura. Oide. Zer? Titula. Venga, bezera. Ez du hankari, bazterrak ditu korritu. Ez du egorik airea du zartatzen. Barra. Zubia. A ber, entzun, berriz esan dut. Ez du hankari, bazterrak ditu korritzen. Ez du egorik airea du zartatzen. Lainua. Arbola. Zer? Oso ondo? Dale, venga. Lainua eo. Entzun. Txoko, moko, kokoroko, bianka eta urrean muko. Oiua. Aida. Ondo? Berdin diozu buruarekin ni jotzea edo ni zure burua jotzea. Ibilean manabil ez aiterraza gorondioa biltzea. Botatzen manaute ez dut begirik. Pareta eta hormak egiten ditut adiskidekin osaturik. Lordoka. Oso ondo, ez da? Berriz mai. Polikiago. Esan berriz maizea. Polikiago. Biatu naiz? Bai. Berdin diozu buruarekin ni jotzea edo ni zure burua jotzea. Ibilean manabil ez aiterraza gorondioa biltzea. Fokua. Botatzen manaute ez dut begirik. Pareta eta hormak osatzen ditut adiskidekin osaturik. Rosa. Bizigabea da. Leo. Arbolia. Leo. Zaria. Aira. Ni apello. Zer, no? Zer? Pareta. Zer da irene? Oskoa. Arria. Oso ondo. Txapel handi gizon txiki. Nor da? Peritxuku. Arraiak oso. Niri nintzen zurik. Berde bihurtu nintzen. Keixa. Gorria bihurtu nintzen da. Gero beltza. Keixa. Keix beltza. Ez. Bai, esan terzu berrio. Zuria nintzen zurik. Berde bihurtu nintzen. Gorria nintzen gorri. Eta beltza lurtu nintzen. Beleoia. A ber, ez da animalia, ezta? Ez. Zari. Zagarra, landare bada. La Rosa. Ez. Basoko landare da. Pitu. Janitea, bai, ez. Eta goxo da. Margarita. Ez. Plátano. Ez. Basura. Ez. A ber, baina, ni bai. Esan bai. Ole, eskatxakot. Zer duen brokoli. Ez, jatezen. Oi, Sasi notea behin. Masueta. Oida, oize falta zartizari. Ez que azpintza. Arrunaik amina erutzea, eta putru txikinea erutzeare, jutea. Arrunaik amina erutzea, putru txikinea erutzeare, jutea. Tximino. Txigurri. Txingurri, ja. Ateri joga belotxoa, sartzea, etxea. Lehigo erikitaren mapa. Eta nahiz eta horreik ez izan, oian etzatea. Eta goizean goiz rikitza eta gauan bai joa behira. Zer da? Pertsona. Ez goian nintzen. Bizituna da. Bizikapea da. Ilargi. Bizimila. Ostua. Bizigabea. Bizimila. Batute. Vale. Zenek ez Ni bai naizela trebesa. Mundun behar da
Berriz, Mikel. Txakurra. Berriz. Ni baina ezela tresa, mundun bat tresi, udan berokiz nabetan egun berriz elusi. Orua. Usua. Txakurra. Landaria fabrikoa da. A ver. Biziguna. Landareak ze motatako landarea daude. Alde batetik, Aiertek zarra, Zuaizka. eta... Aiertek esan du hasiera. Zer? Hori da. Oso, zuaitza. Oso. Azkar ez da kamaleta prestatzeko denbora eta etxea bizkarian emateko. Karakola. Aita handia, ama latza, ume beltza bat dakizu zer den. Afrikako. A ver, esan berriz. Afrikako bina. Aita handia, ama latza, ume beltza bat dakizu zer den. Zakarako? Ez. Pista. Txina popona, handia. Landare gara. Usua. Zertzarana. Noa, beste hori bertzoi. Arraia. Janitea, eta fritu guapka. Berriz esan berriz. Naroa esan berriz. Masusta. Aita handia, ama latza, ume beltza bat dakizu zer den. Latzanik gara txiki. Badia. Fritu guapka eta janitea. Arana. Arboletan egotea eta negu jatea. Txarara! Atzo janeanu. Atzo. Gaztaina, atzo. Afrikako bina. Azkena. Nik galdetia. Azkena, naroa irakurri dut. Naroa berriz. Txiki-txikia, gorri-gorria, apain dabil gure amona, mantan berria, jantzita dator. Amona mantan berri! Oso ondo. Zerrik egin! Zaurreko berrizari. Nik ez da, amona beteko hori! Oain nik aldeu eta bihar berza master ditan. Godeu beste herri.